Naiz irratian, bigarren kafea. Asteburua atzean utzi dugu eta hobe duzu denborari etekina ondo atera izana. Gauerditik martxan baitira jaurlaritzaren neurri berriak eta Gipuzkoa, Araba eta Bizkaian behintzat konfinamendu perimetrala berrezarri da. Edo non? Bueno, behintzat etxeratze ordutegia ez digute aurreratu. Estuago dabiltza Lapurdi, Baixen, Nafarroa eta Zuberoan, eta Paristik diote 3. konfinamendua gero eta hurbilago ikusten dutela. Asteazkenean bertan jakinarazi lezake Macron presidenteak. Nafarro garaian berriz, ordutegi ezberdinak, konfinamendu perimetrala ere bazuten, eta kalean mugimenduan ezin arre. Autonomia erkidegoan bilerak 4koak, Nafarro garaian 6koak. Euskal Herritar izatea saiatzela esan zuen Ruperrek, eta etzekien zetorrena. Inok ez zidan esan, Euskaldun izatea zeinek ezadan. Obenuela hautatzia, munduko hiritar izatea. Egia esan COVIDak jarri digu berriz ere gure errealitatearen aurrean eta gogoratu dugu Euskal Herriaren batasunari buruz ere abestu zuela beste kantugile batek ere. Eta gaurko egunez jaio zela gainera. Gaur gure lurraldeak beste hitz egiteko era ditugula gogorazi zigun kantuan Gontzal Mendibilek eta gaur beteko ditu 74 urte. Bagire da Bizkaian bagara, Araban bagare, Gipuzkoan bagera, Ziberun bagire. Aizue, nei konfinatuta gaudela jakite honek mugitzeko gogo gehiago bizi dizkit, Normal. Euskal Herritik atera gabe balitz ere egingo nuke eskapadatxo bat. Bueno, Euskal Herritik ondo, baina nik bidaiatzeko kriston gogoa dakote ez. Mundutik barrena, 80 egunean, 80 egunetan baino gitxi hautan. Bueno. Nelly Bly egin zuen ben moduen. Gaurko egunez, 1880an Elizabeth Jane Coshan edo Nelly Bly munduari buelta ematea lortu zuen. Julio Verneren novelako Gullifogek baina 9 egun gutxiago behar izan zituen, baina bidaiari modura egindako lorpenek ez zute Bly labur biltzen. Lehen ikerketa kazetaritza emakumezkoa dela ere uste dute askok. Kazetaria, idazlea eta enpresaria ere izan zen. Eta munduari buelta eman zion emakumea. Munduaren amaiera konkistatzen ahalegindu ginen. Bakar batek lortu bazuen ere denokan izan ginen. Beste emakume handi bat viajaiz josan gaurko egunez, Virginia Woolf idazle eta saiogilea. Emakumezko eskubideen alde jardun zuen, 19 eta 20. mendeetan zehar, feminismoaren aintzindari izan zelarik. A Run of One's Own saiakera liburuan esan zuen, emakume batek dirua behar duela eta baita norbere logela, fikzioa idatzi nahi balin badu behintzat. 2003 geroztik Maria Kolera intxaustiren itzulpenari esker irakurtzezakegu logela bat norberarena euskaraz. Eta kantonek ez du Virginia Woolf erreferentzia, baina
Estrenatu zen bere etxetik oso gertu hau Gaztetxo zela. Baina lehenago, 80ean, gaurko egunez, estrenatu zuten lehenengoz munduan Elektra opera Dresden hirian Richard Straussen musika eta Hugo von Hofmannsthalen liburuxka duen lan aski ezaguna. 3 emakumezkoen ahotsentzako egina, 3 ahots protagonista dituena, eta oraindik opera munduan bere biziko garrantzia duena. Esan dezakezu berriz Hugoren izena? Eske gehatu zaitu zet, ez denurka berriro hain ondo esango. Wow. Hugo von Haf. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Baina batzutan behi. Bueno, opera giroan ez, opera giroan nuke esango ez dakit, baina musikaletan eta batez be, sinema munduan txunditu. Zuen beste emakume bat ere batugu gaur protagonista. 31 urte bete dira Ava Gardner Londonen hil zanatik. 20. mende erdialdeko zinearen erdigunera garamatza Gardnerrek John Forden Mogambo filmean Grace Kelly berari itzala egin zion eta Oscar sarietarako izendapena jaso zuen Clark Gableekin batera. The Snows of Kilimanjaron ere ikusi genuen Gregory Peckekin Hemingwayren zuzendaritzapean lanian. Baina, kaso nabarmenena The Barefoot Contessa egindako lana dugu. Rita Hayworthen bizitzan oinarritutako papera egin zuen. Humphrey Bogarten jarrera txarra jasan behar izan zuen Gardnerrek, baina etzen kasualitatea izan. Ava Gardnerrek, zoritxarrez, ondo asko ulertzen zuen Hayworthen bizitza. Hollywoodeko izarren atzean bazegoelako alderik ilunena ere, tratu txarrak, senar edota managerren menpekotasuna, industriak beti estali nahi izan du gurekiko zapalkuntza. Les besaba la lengua, yo estaba ahí en las oficinas de Universal, tragando sermones sobre mi gran potencial. Yo estaba ahí abrazada a la taza del váter, yo era incapaz de soltarla. Badakizu ez esaten duten, kalean uso, etxean otxo. Baina kontrakoera gertatzen da, 27 urte besterik ez zituela Alphonse Gabriel Capone estatu batuetako kriminalik beldurgarrienetakoa zen. Baina etxean familia aita zintzo eta senar maitekorra zen. Gaurko egunez hil zen Al Capone gangsterra. Eta Alcatraz kartzelan eman zituen bizitzako azken urteak. 100 telesai eta film inspiratu ditu Caponek. Adibidez, Capone, Road to Perdition, The Untouchables, baina ez ezagunena agian Scarface. Ezagunena izan da. Ezagunena, aparkatu ezagunena. Push it to the limit. Walk along the razor's edge. Don't look down, just keep your head or you'll finish. Latu aparrean dugu ez eizatar arandia goiuri. Bakizue Al Caponek Olimpiar Jokoetan lehiatu zuela? Zertan, plater tirak, ez pistola librean 50 metrotan. Ze grazioso. Ez, Al Capone zaldi bat da. Olimpiar Jokoetan frantziar joki batekin ipikan parte hartu zuena. Bale, graziosoan inaiz, oso ondo. Ni beste txiste txar bat egin hauen alkapullo, baina Oi. Gaurko gunez sortu ziren neguko olimpiar jokoak. Lehenengo aldiz, Chamonixen ospatu ziren, ondo zan dago juri, txarto. Chamonixen ospatu ziren, Chamonix, 1924ko urtarriaren 25ean. 6 kirol egin ziren joku haietan eta kirol nagusiak lera eta eski jauzi lehiaketak izan ziren. Arpazak? Sekulako arrakasa izan zuen, Norbeiak irabazi zituen domina gehienak, orain ere Norbeia hortxe ibiltzen da, eta elurretan ibiltzen oso juta daudelako akaso. 258 kirolari lehiatu ziren, eta horietatik soilik 11 ziren emakumeak, denak patinaia artistikoan. Aizue. Zer? Bota. Egin dituzue etxerako lanak? Ze etxeko lan? Ikusi dituzue Lupan, Pretenditza City eta WandaVision? Ez nahi ziden mora eman, psia zerrenda luzea da. Gaur, Ainhoa Martzol dator berriro eta ziur zerrendarako gauza gehiago gomendatuko dizkigula. Tartean Euforiaren kapitulo berria zariko gara, eta jendea ez omen dago oso gustora. Ui. No olvidar que yo largo
Can you let it go? Lo voy a olvidar. Can you let it go? Lo voy a olvidar, lo voy a olvidar. Can you let it go? Can you let it go? Lo Nik uste niretzat etxeko lan gehiegi direla, Uste dut Marzoli greba proposatuko dio dela. Sexu greba? Ez, greba telesaiena. Zeratik? Gaur historiako hainbat sexu greba aztertuko ditugulako. Ahí va, lotura biztan. que no te arrepientes. Eta Tejiéndonos emakumeen proiektu kolektiboari buruz ere eingo dugu erba. Hay que huir de mi país, Guatemala, por defender mi territorio contra esas empresas de muerte, empresas transnacionales. Hoy Hori guztia daukagu zuekin elkarbanatzeko eta nahiko bazenute kontatzeko ere Renko Ebenepul gaurko egunez jaio zela. 20 urteko ziklista gaztearen urteak dira gaur, Donostiako klasiko irabazi duen, inoiz irabazi duen txirrindulari gazteena. Claro, eske txirrindularitza sartzen ez badu, ez da Inigo. Ez da. Eta behin txirrindularitza sartuta, entzuten duzu hau? Kafea? Prestatzea zaltzela? Ez. Programazteko moduan garela urtarriak 25 ditu gaur, eta astelena da, astelen beltza. Zuekin, Fariba Seihan hori arte. Arratsaldeon. Ui, greba uste noniz Barcelona. Ui, ama. Ezki esan dut. Greban jarri naz, nire buru jarri. Ideien manifaz denokan buruan. Hori da. Ez da gitzinen zen kantu hori. Baina zuekin ere badugu, Goiuri Ezeiza Arandia, arratsaldeon. Ondaloi. Jo, ondoin. Astelen beltza. Izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 127 ditu, urtarriak 25, egutegian 2021 urtea, ez da gitora indiko ituzareten, eta arratsaldeko 4 eta 13 minutu ditu ongetorri guztioi, bigarren kafera. Zatitxo bakarrarekin ezkara konformatu eta zahararen berriena ere entzun nahi dugu. Ez da egin hola askatu barren, Meritxen? Meritxane? Meritxane, hola da? La puerta con mi espalda mientras les besaba la lengua. Yo estaba ahí en las oficinas de Universal tragando sermones sobre mí. Zuzet Universalik moztuko du lagroko emisioa. Seguro. Abrazada a la taza del váter, yo era incapaz de soltarla y ellos de mirarme. Yo estaba ahí en urgencias, acariciando el límite. Necesitaba algo infalible. Yo estaba de rodillas, pidiendo perdón a vuestro Dios por no saber decirle que no. Yo Anaí sin saber salir.
Ba, bigarren kafea abiatzeko moduan bagara arratsaleko 4:04 ditugun honetan, naiz irratiaren sintonian zarete zuzenean, eta guk maite duten tarteari heldu behar diogu. Zararen Maritxan entzuten dugularik. Zuen maite dutak prestatu dituzue? Bai. Zuk zurea? Bai. Vale. Inigotzu? Baita ere, oraintxe. Yo estaba en la otra habitación. Zin hasiko da? Ba, ni. Venga, hori heldu. Ba, hilabete honetan, ja betetzen dira 3 urte pentsiodunek mobilizazioak hasi zituzenetik, eta gaur goizean gure estudio paretik pasa dira, astelenero bezala, eta irakurri ditut behaien edabideetan komentatu dutena, eta esan dute ez zirela etxera joango. Eta mugimendu sozial bat bihurtu direla, eta lortu dutela sozialki respetua eta mirespena, eta hoi berretsi nahi nun, nik miresten ditut. Eta nola, ja 3 urte astelenero, Euskal Herriko kaleetan nola ibiltzen diren beraien eskubidea aldarrikatu nahian. Eta iruditzen zait, ez diala nekatzen, hobeto esan da, nekatzen diala, baina alare jarraitu egiten dutela, eta guztiz miresgarria dela. Gura aitortza zeuren eskubideak aldarrikatzez gain uste dut neurri baten gureak ere aldarrikatzen dituztela. Haberme tocado, creyendo que ese era el puto pecado. Yo estaba ahí, metiéndome los dedos, Temazo badau, Bai ba? queriendo vomitar Kantutzerra. penas, la vida, el odio. Zina zure maite duta, Fari Basihan, hori arte. Ba, nik maite dut, atzo telebistan agertu zen, Josu Horrekoreka, hitz egiten ari zen bitartean, mikrofono zinguratuta, atzean agertzen zen, tipoa zigarro bat erretzen eta garagardoa edaten, ez? Da, zekien bera ere agertuko zala pantalla, baina etzion asola, orduan maite ditut, protokolo hoietaz aldetzen garen momentu hoiek. Vale, telebista grabatzen... Jo zertzan, kalean edo... Kalean zan, hori Josu Erkoreka guan, berri batzuk ematen, deklarazio batzuk emoten, eta atzen tipo bat agartu zan. Agartu zanan zigarroagaz eta zerbezigaz. Da kamarara behituten ban, eaten jarraitxukot. Bida ze ondo. Fokoan agertzen zan. Ke guapo. Bai, Kuadroan, kuadroan hori da. Bai, eta zan eskutatu. Erreten jarraitu ban da daten, bai. Erkorekari protagonismoa kentzen. Hori da, total kendutzen protagonismoa. Ondo ze ziur esantzuna... Nik, esango izut, horratzean erretzen eta edaten egotea ez tarazuat, baina inoiz tokatu zait, telebistan jardun dudan neurrian, zuzeneko bat egiten aritu, edo zore grabatzen aritu, eta atzean agurtzen hasten den jende hori, eta momentu horietan zaplasteko kasteko gogoa jartzen zaizu. Oza. Horren nabarmena. Bai, baina kasu hau, zola norbait atzean pixkat planoari sakontasuna ematen horla, gauza erra da. Ikusten ari naiz, Erkorekak Twitterren jarri dituen bideoak, eta nik uste moztuta daula irudi hau. Bai. Eta kendu egin dio protagonismoa Erkorekak erretzaile eta moixkorrari. Round 2! 3, 2, 1, fight! Eventually, that's why every morning at the dawning, tell your darling. Gaurko gunez jaio zen Alicia Augello Cook Kiss. Zein nola den Augello hori? Alicia Keys. Eta Time Machine izeneko kantu honekin galdera botan nahi dizuet. Zueko haintxe denboraren makinan salto bat egin barko bazen dute. Eta... Zer dezu, Fario? Ez que de repente imagen maldorriate burrera. Listo, ya. Tipo bat erretzen Erkorekakin. Nora ingo zen lukete salto? Horrela. Txendat denboraren makina? Bai. Eta funtzionatzen du atzera eta aurrera iteko, edo Bai. bakarrik atzera? Aurrera eta atzera. Eta atzera iten bauzun aldozuz aldatu gauzak, ez? Ez da gita, hain sakona etzen galdera. Ja. Banioin Tailandiara botatuko nintzateke berriro. Baina, hor zarako egazkina daude, hau denboraren makina da. Denboraren makina da. Vale. Egin daitezke eskaera oso jebiak edo, nik adiez eskatuko nuke, eta odan ere maite duta, zerbait oso xumea. Esan? 9 astetxo aurrera. Aurrera? Bai, etorkizunera.
Alaia, martxoaren 29an, astelena, egote 3 hemen, eta orduan esango izuet, bete da ura, eta nago pozpozik, azkenik ordu aldatu dugu, eta eguna ja luzatu dugu behingoz. Ja. Berriro. Bai, eta... Eta nik 33 urte ingo nabezen, ja. Kristone. Zenbat? Adina, 33. Kristorena. Eta kristona. Da kriston urtea izango da. Ez dakit beste. Ba, nik ingo nuke atzea. 2008ko martxoaren 10 inguru hortan. Justo konfinamentu aurretik. Eta ez genekila ber zer zetorren. Eta hegazkin bat hartuko nuke. Isla esertu batera. Eta juniko nitzake. Porai. Bai. Bastante ondo aizia. Ez zuen ematen, Faribo baino niska eskerra du. Bai, Broma ez dala... Baino, denbora makina bat beharren bakizu ze gustatuko litzaiak eukitzea? Zer? Andereño Kizkurneren autobus magikoa. Eske autobus magiko horrekin ite zuten denboran atzea, baino baita aurrea eta gorputzan barrun sartzezian eta eta landareetan sartzezian eta txakurrekin jotezian eta osea da denbora makina eta askoz gehiago. Hori sortuzunak igual landare baten barruara egiten bidei ez? Marihuanaren zainetan sabia guzti hori gozatu zuen. Ba, guk salto egin dugu segitua, baina Bartzelonara, ze antxe daukagu zai Ainhoa Marzol. Adi, egon zaiz ez? Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Marzol, barkatu. Ainhoa? Hortza da, Ainhoa? Bai? Barkatu Hemen esaten nago. izun. Barkatu. Zergatik? Ez ditut etxeko lanak egin. Ai. Ez gopon, Ai. Bueno. Lasai. Aste honetan super guaiak ekarretze ditut, así que etxeko lan berriak daude. Bale, atzo ikusi nun, Goya sarietan, ikarraizko arrakasta edo nominazio pila izan dituen La boda de Rosa, eta ez daizuzen olako txaskoa eraman dut. Nik dut ikusi. Baina Ez badakit, baina bide batez, igual okurritzen zaiona, Goiak hurbiltzen direnean, guk kinela egingo dugu, nik horretik ikusiet, baina, elbalin mazu Ainhoa, saiestu. Gai, kinela egingo dugu, Superfan, kinelak. Bai, kiniela guztik ingo dugu, Oskarrenak, Goianak, nahi zen guztinak. A tope. Bueno, konta iguzu, puri-purian tartean murgildu behar dugu zurekin, eta hortarako serie batzuk badakartzazu. Gainera batek polemika pixkat edo, kritika onegiak behintzat ez ditu sortu Euforiaren kapitulo berriak edo? Ez, denetik izan ditu, badago jendea oso fan, eta badago jendea, beti zaiona gehiagin. Eran gehiago zatu da, bideak atera duten kanta pelikularako, kapitulorako. Kanta bat atera dute, Galtzen zaitugula tarteka, Bartzelonatik honako konexioa ez dakit. Konexioa denboran atzea eta aurrera dabil. Eta autobus magikoan dago. nonbait murgildu da? Hori entzuten dira zute? Zainoa? Nik zuei primeran. Vale, guk zu orain ere bai, así que... Vale. Luego, a ver, nola dijo gauza. Ai, teknologia. Hortxe. Ba, ondo, lasai, zuk segi aurrera, bestela egingo dugu zerbait. Vale. Direkto. Bai, Euforiaren kapitulo berri bat atera dute, oraingoa aurreko Ruri buruz zen bezala, hau Julesi buruz zango da. Eta berria ez denez oraindik hasi, ez dakitzuek fanak zeaten. Ui, arazo, Ainhoa behar bezala entzuteko,
Nik ikusita daukat lehenengo denboraldia da, bueno, ondo. Nei, Zendaya pila bat gustatzen zait. Eske Zendaya Zendaya da... oso berezile da. Bai, pila bat gustatzen zait. Bai. Eta guain dara gutxi esan zuen, esaldi bat, asko gustatu zitzaitena, ze karo, Zendaya da, bere aita da afrikarra, baina ama ez edo lako zerbait, eta orduan bere kolorea da, argia da. Osea, beltza da, baina argia, eta beak esatezun, ez dala posible, pelikula eta telesaietan, pertsonai beltz bat behar dutenean, bea ideitzea beti. Ze, beak ezin dula izan, beltzen estetikaren adibidea. Bai, Edo, beak ez daudelako, beste 10.000 tono eta beste 10.000 itxurako... Bai, eta fakzioak eta ezaugarri fisionomikoak. Hori da, orduan beak ezin dula izan, guzti horiek islatzen dituen aktorea, eta ez dala izango. Hombre, berak lara aukeratzeko kriston errestasuna euskal. Hori esateko lekuen badau. Baina, bueno, ondo dau esatia. Ondo dau esatia baita, uko egingo diot. Osa, nahi hor implizitzuki zeon, uko egingo jola, ez paperi iristen bazaio, ez dula beak ingo beti pertsona joi. Zalantza barik. Haino, orain bai entzuten gaitu zondo, eta guk zu ere bai, ezta? Bai, nik uste dut bai, entzut zaitu eduztetela. Ordenagailuari volumenak endu behar diozu, goza bakarra. Bai. Eta listo. Bai, horrela. Bale, hola egingo dugu. Bai, horrela primeran. Bueno, bari ginen, beraz, batzui gehiagiez, bestei baietz, baina Euforiaren kapitulo berriaren inguruan. Hori da. Bai, hau, seria ikusi ez dutenetako, hori da, ez eta generazioko laguntalde baten drama korala, eta bueno, Julesen personaia beti oso interesgarri izan da, eta ondo dago kapitulo berezi bat egitea, seriak dirudienik ez da 2008 bateko abiera arte itzuliko. Berez ja urten itzuli behar zuen, baino dena atzeratu da. Itxaron egin beharko da. Horre, lehen entzun dugu, sarreran, Biri Elix eta Rosaliaren arteko kolaborazio hori. Baina hemen galdu duzu, sekulauko aukera Euforia bestia jartzeko. Eurovisio. Oida. Euforia. Jarri edo abesten jarraituko dugu. Jarraitu abesten. Mehatxu bat da. Kristena da. Oso abestiona da, eta Euforia izena du telesaiak, nik pentsatzen un inigo azkarro ibiliko zela, eta jarriko zigula. Euforia. Baina ikusten dut ez, astelena dela zuretzako ere. Bai, niretzako ere astelena da, eta... Hau da? Abestu, salida, abestu. Never stop doing the things you do. Don't go. And every breath I take, I'm breathing. Lasai entzuleo, ke? Kid Kal, bigarren kafea. Ez da egin zer egin talde honekin. Bale, baina nahi orain esaiazue telesaiaren eta bestiaren artean badagoela lotura gehiago izenburua bera baino. Ez, izenburua bakarrik. Oso ondo. Eskerrik asko Goiuri. Aportazio bikaina, Badaukat beste lotura bat. Abesti hau da Eurovision jaialdikoa, eta Eurovision jaialdia kolektibo homosexualean ez dakit, asko gustatzen zaie. Eta Euforiak bai jarraitzaile homosexual pia baditu. Hor bigarren lotura. Eta serien diskoteka daraneko joten die, eta musika kainero antzuten da. Horlako musika bat sartu galko bien. Oso ondo izate, baina nik nire planekin jarraitu guet eta lo bas olvidar jarriko izuet. Rosalia ere kolektibo homosexualean oso gustoko da.
ari gara hemen generalizazioan, Bai, batzi bai, gustatuko bai, zaie, bai. euforia ere batzi gustatuko zaie. Eta Eurovision baita. Eta hemen dator koska, Ainhoa Marzol, ze, karo, euforiarekin jendea, gustora, ez gustora, gehiago, baino Billie Eilish eta Rosaliaren kolaborazioarekin Txasko. Osea, gaizki. Bueno, jendea zegoen ja itxoiten, igual urte bete zeramaten Rosalia eta Billie Eilishek, bata besteari Twitterren idazten, pasaidazu demoa, ez dakize, eta bueno, dena ondarako, kanta baterako ez dakana ilungo... Dauda dena. Baina marketinga ondo egin da Twitterren agerian mezuak batera eta bestera, Bai. Bai. Hori hobeto matute zaie, maten tonezka. Dime que no te arrepientes. Bueno, euforiaren kapitulo berria aipatu dugu, baina hemendik aurrerakoa itxaron egin beharko da, hasiera batean luzetxo, Ainhoa. Bai, urte bete bat daukagu. Vale. Bigarren temporatera zen. Beraz, hobe dugu akaso, ez da egit, orain gozatu daitezkeen telesaietan murgiltzea, ez da? Hori da, bai, beste hainbat aztera dira, azkeneko aste honetan, hoietako bat, beste bat ere, hau bazen serie bat, jendean nahiko gogo handiak intzegona ikusteko, baino ere izan dena decepzio handi bat. Eta da, Fate the Winch saga. Upa. Ez da, Winchak nahiko ezaguna dian ere generazioan, goiurinan ere. Bai. Behaio dialako, maitagarri batzuk, marrazkibizunak, dianak, eta maitagarri hauetan oinarritutako seria da, baina guain, ez durra eragizko aktoreekin. Eta fantasiazkoak seria da, maitagarri dituena protagonista bezala, eta bestean maitagarrien eskolan ikasten ari dira beraiek. Eta, kontrobertzia pozia egon da, anuntzioa gintzen momentutikan, askatasun kreatibo nahiko handiak hartu dituzte obra originalarekin konparatuta. Pertsonaiak aldatu dituzte, gogoan mandien bezala, eta seria bera ez da oso gustokoa izan fanen artean esan dezakegu. Baina, esan beharra zegoen, atera dela. Nere belaunaldin, segulako eztabaidak izaten genitula, ze gure lagunak bintzat, banatze zian Winch maitagarrien zaleak, edo Witch maitagarrien zaleak. Ze, bi telesaiak zeuden, eta Winchen kopia bat da, ez, Witch da Winchen kopia bat, eta horrelako eztabaidak eukitzen genituen. Hori da, bai, guztiz. Nik onartu behar dizuet. Nire generazio bertinekoa naiz. Naiz eta zar xamarra eman dezakedan, ez dakitela zertaz ari zareten ere. What you need are answers. Be careful who you trust. There's a war on the horizon. This is what we've been training for. We can help our friend. Bueno, eta sormen askatasun handia hartu dute beraz, baina arrakasta izaten ari da telesaia edo pixkat... Ez du dirudi bigarren denboraldi bat egutenik. Baina, ez zaigu gehiago importa ere. Beraz, zuen gaztearoarekin konezitzen zaituzte, baina hortik aurrera gutxi, ez? Bai, hori da. Ez dakagu ondirik ezer gehiago ikusteko. Bale, orduan gauza esango izut, ondo dago, gaizki dauden gauzak edo gehiegi gustatzen ez eskigun gauzak ekartzea. Baina ondo dago, esan du, zerrenda, etxerako lanen zerrenda aurreko astetik badaukaula, eta guain, zerrenda hori arintzen. Bale, Fate the Winch saga hori ez dugu gehituko. Euforiaren kapitulo berria gehituta ere, kapitulo bakarra da, eta akaso, idea txarra ere ez da itxoitea, jarraitzen duenean gauzak jarraitasun minimo batekin ikusteko, ez? Hori da. Ikusi beharrekoa dena da orain ekarriko dugun seria dala Irraztin. HBO-ko Russell T. Davison serie berria. I'm gonna be an actor. Stupid little dreamer. If you leave now, you don't come back. Don't worry, I won't tell anyone. Naughty boy. Bueno.
Bai, hau da obligatorio. Ze, bueno, Russell T. Davies ezaguna da bea, beste hainbat serie egin dituelako Queer as Folk, Cucumber edo Banana, kultura gehiean oso oinarritutako seriak direnak, eta oso kultukoak direnak. Eta baita, bueno, beste hainbat serie, Years and Years, edo Dr. Whoren denboraldi berriak bezala. Beraz, oso serie gile ospetsua eta gaina kalitate honezko gauzak egiten dituena. Eta hau, 4 lagunen kronika da, 80. hamarkadan Londresen IESaren epidemiaren hasieran kokaturikoa. Eta esaten dutenez, bere serie onenetarikoa da. Egia da, estetika ikusita, eta zuzenean ikusten gaitu zuenok, trailerra ikusteko kere izan duzue, badu ez, estetika 80 xamarra, oso ondo egina, estetika 80 baino, 80ko hamarkadaren rekreazioa, baino gaurko estetika cinematografikotik edo egin, ez? Bai, badu zerbait modernoa, baina aldi berean ikusten da, ez? Hamarkada batzuk atzera egindako telesaia dela. Bueno, It's a Sin, apuntatuko dugu orduan etxeko lanen zerrendan. Hau bai, hau nik uste dut baiet. Vale, ondo da. Eta aipatzen nuen estetika hori atzera begira jartzen dena, baina oso londinenseare badena hainbat momentutan, ez? Horre, ez da egite, badu toke oso britisha eta oso londinense, ez? Bai, badirudi baiet. Gainera, aktoreak eta badaude aktore ezagunak nazten ditu, beste Years and Years taldeko kanta abeslaria ere agertzen da, hainbat gauza eta jende bere ingurukoa, Russell T. Daviesen ingurukoak nazten ditu, eta bueno, obra politia. Bueno, eta zerrendan, telesaiekin amaitzeko daukagun besteak Londrestik, o Londondik, Norvegiara eramango gaituen hau. Bai, pixka bat gordinagoa esan dezakegu dela, bueno, beste IESaren hasiera ere gordina da, baina badauka beste kutsu bat honek ez duena. Ze hau filmineko serie berria da, 22 Juli deitzen da, eta serie norvegiarra da. Eta bertan kontatzen duena 2011ko uztailak 22ko Utoiako atentatu terroristaren inguruko narrazio bat da, mediku polizi eta erreportaien ingurutikan. Guztiz fikzionatua da, Ainoa, edo doku fikzio edo doku telesail giroan egindakoa? Fikzioa da, baino badu noski dena hartuta jendeak emandako hitzez eta benetan gertatu ziren gauzetan oinarritua. Oinarria hartua. Bai, hori da. This now looks like a coordinated gun and bomb attack. A heightened sense of security and alert. Bai, nahiko trataera visual realistako lana dala esan daiteke, ez? Fikziotik eginakoa, baina egia da baduela errekreazioan eta nahiko itxura fidela edo. 9 urte pasa dira atentatu betatik, gogoan ditugu, baina azkar pasa. Bai, oso estetika eta oso rollo bestelakoa, telesaiarena, baina bai. Ez que zeonak dian norvegiarrak telesaiak egiten. Bueno, norvegiarrak eta. Eskandinauak orokorra. Baina denak iten dituzte tristeak, eta gordinak, eta... Hombre, Ainoa, ari naiz ni hemen asteak kontatzen ordu aldatu eta eguna noiz luzatuko dugun zai, hasi zaitez egiten pelikulakan negua pasata. Claro, bai. Guri ere horrelako xagatareko litzaizkiguke. Imaginatzen dut bai ez. Bueno, eta horrelakoak ataratzen zaizkigu. Ikusi ondarragoak. Euskandinavia. Beno, telesailtzaleak zareten ontzako hortxe gure gomendioak, baina batzuk izango zarete, tira, nik nahiago pelikulak, nik nahiago filma heldu eta hasi eta bukatu kolpetik, ez? 80 minututik 180 edo 210 minutura tarteko bideo hortan, batzuk izaten dirako luzeak, eta hortarako ere baditugu proposamenak, Ainoa. Bai, eta aste honetan denak etxean ikusteko modukoak ditugu. Ez dira estreno handiak atera zineman.
Beraz, etxean ikusteko badaude gauza politak. Ze gauza kuriosoa, aurreko astean pilatu ziren hainbat gauza zinemaretoetan ikusteko modukoak, eta batean astebete beranduago topatzen duzu kartelera, esazu, zeba joia. Hori da, bai, oraindik geratzen dira aurreko aste egia da, ikusteko daude. Bai, baino bai, gaur etxeko lanak, etxeko benetan lanak. Beraz, hauek azteko filminek estrenatu du Lux Aeterna, Gaspar Noeren pelikula berria, pelikula erdimetrajeak, 50 minutuko filma da. Erdimetraje zaleak zarete, barkatu egin, no? Ez oso, baina... Ez gehiegi. Nei pio gauza zaizkit, asko gauza ezait neurri bezala, egia da, oso gutxi daudela, komertzialki pasorik ez dutela, ausardia handia behar dela, ze diru laguntza giro guztian, eta gaur egun zinemagintzak diru laguntza menpegotasun ikaragarria du, ez daukela iatokirik, baina konsumitzerako orduan, film laburra baino arago joango den, eta film luze bat baino onago dagoen zerbait ikustea, uste nahi asko guza ez zaidala. Zuri hain guza ez eskizun erdimetrajeak? Bai, nahi formato joku horretan asko gustatzen zaizkitenak dira adibidez miniseriak. Ere iritzu zaitela jolasten dutela asko narrazioa ez egiten beti izan diren bi formato estandarretan, pelikulak edo seriak, eta erdimetrajekin ere antzekoa pasatzen da, baina egia da oso gutxi daudela. Bai, nik uste, bide komertzialik ez dutelako, telebisteko produkzioan ez dituztelako onartzen, zinemarako diru laguntzek exigitzen dute film luze izatea, eta horrek oso espazio gutxi uzten dio erdimetrajeari. Eta ikuso film laburretan ere lehiaketetan 30 minutuko mugare badago. Niretzat 25 minutu badira, erdibideko zerbait. 25 ja, bada historiatean pixkan murgildu eta nabardurak egiteko modukoa. Hortik aurrerakoa, geratzen da inorren esparrutik kanpo, ez, eta ikuste horrek egiten duela, oso zaila izatea. Azkenik igual, aterako zaizkizu, miniserietan, kapitulo bakoitza, tematika oso desberdinekoak diranean, ateratzen dira, erdimetraje konsideratu ditazkezun. Hori bai, nola zan oso ona izan zan telesail bat, inongo, nahiko distopikoak zirenak eta inongo lotura berezirik gabe kapitulo bakoitzak bere hasiera eta amaiera zuena. Black Mirror? Black Mirror, eskerrik asko. Adibidez, ez Black Mirrorrek bazukan pixkate hortik. Egia da, estetika rolloa bazuela zerbait, baina... Puxtarri bat? Puxtarri bat, txin, a ber, bido. Ez, uste non gotxuki bazala. Gauzat esan behar dizuegu, norbaiteke epilepsia arazoak balin baditu, ez tezala ikusi, mesedez, Lux Aeternaren trailerra behintzat, ez dakigu pelikula berareak aso ez dute den egokia, baina bai, kontu horrekin. Pelikulak abisua dauka, pelikula hasieran, epileptikoek ezin dutela ikusi. Ze pelikularen zatian bibat, kolorina dira. Bai, eta argi estroboskopikoen giroan murgitzen dira. Bai. Abisua pasa dugu. Tira, Lux Aeterna hori erdimetrajean, 50 minutuko metapelikula edo, zinemari buruz ari den pelikula, dela esan daiteke, no? Bai, eta Gaspar Noé zuzendari kontrobertsialaren filma da. Ez dakit ikusita dituzuen, Enter the Void, Irreversible, Climax pila bat egin ditu eta denak kontrobertsialak izan dira. Beraz hau ere, Charlotte Gainsbourg aktorea du protagonista bezala eta bertan, zutara bota behar duten sorgina eta pelikula baten barruan. Eta beraz zinemari buruz dijoa eta zinemari buruz egiten du konbertsazioa. Hori ere, zerrendara badoa, Lux Aeterna, eta lehen 80ko hamarkada Londinen hartu badugu aintzat serien, orain, ez da egit, 80ko hamarkadaren estetikara, joan behar dugu mid-90s honekin, 80 ertainak edo ez da egin nola itzuliko genuken, 80 hamarkadaren erdiko garaiak edo. 80 hamarkada, berdiparen. Hoixe, 95. Zujaitxo zinerien. 95? Ez, 85. Vale.
Ez du itzulpen asko laguntzen ez. Zesan dezu? Bera jaio zani, hori da. Ni jaio nintzen, jaiotza. Zumar zoltzurtekoa zea, ez da egit, galdutu ditu. 94. Biak, urte berdinekoak zarete. Ez que lehen esan zuztu goiuri ere, da lenguan aipatu gara. Bale, bazuen jaiotzarekin oso ondo, baino hori bizi igual guk bizi genuen gaztetxo, baino 80 hamarkadaren erdi hori. Etxen, baina ino ez diazu esan, zu Wish edo Witch zalea zeinan? Ni Witch. Nire bai. Oi, super lagunak. Beno, baitzi guzun mit 90s honen inguruan? Movistar Plusen atera dute eta Jonah Hill aktorearen zuzendaritza lehen lana da. Eta, bueno, beha beti izan da aktore nahiko berezia Superbad pelikulan egin ezaguna eta badu bere puntu frikia esan dezakegu. Eta egia da, zuzendari bezala, izugarrizko kritika ona jaso ditu pelikula honek. 80 hamarkadako zinema independientea du pixka bat, oinarrizat, bea oso fana dala harmonikorin eta zuzendari hauena, eta oso ondo ekarri du gaur egungo zinemara esan nahi dut. Eta gaina pelikula hau atera du A24 produktorarekin, ez nahiko fandom handia duen produktora dela gaur egun, beldurrezko pelikulak eta horrelakoak komertzializatzeagatik. Beti ere puntu berezi bat eukitzen dute bere pelikula guztiek. Eta 80 hamarkadan 13 urteko mutil baten bizitza kontatzen du. Lagun berriak egiten ditu skate denda batean, eta holaxe da, pixka bat. Erdi ezer gertatzen ez den, erdi gauza gertatzen diren puntu hortan. 80 hamarkadako zinema independentearen kutsu horrekin. Hori ere zerrendara doa, Mid-90s, eta A24 aipatu duzu, eta A24 giroan edo rolloan jarraitu behar dugu urrengo proposamenarekin ere? Bai, hau da guztiz A24-ren produktua, esan daiteke, In Fabric pelikula, ere Movistar Plusen estrenatzen dena, Peter Striklanden lanberria dena. Ezagunagoa izan dena, Zuko Burgundi pelikulagatikan, baina ezagunagoa pixka bat autorezko zinemaren mundu horretan, zinemak oso komertzialan. Eta beldurrezko pelikula bada, 24 ateratzen dituen, 24 da ezaguna igual Midsommar pelikulan gatikan, eta horrelakoak ateratzen dituelako. Komedia beltz bat, eta madarikatutako soineko gorri baten inguruan nintu da pelikula. And stop. As promised, Thank you. you look different. Oh my god, what's that? That looks nasty. Maybe just the washing powder. Akaso... Duzen bezala estetika berezia du pelikulak. Akaso norbaitek ikusi du noski, baina akaso norbaitek bereziki gogoratzen du gugandi gertu izan genuen pelikula izan zelako, Ainoa? Hori da, bai, zinemaldiko sekzio ofizialean pasazuten duela 2 urteia. Pelikula berezia sekzio ofizialean izateko, ez? Bai. Bueno, tarteka sartzen dira horrelakoak sail ofizialetan ere, ez? Bai. Bai, ama? The dog ripped it to pieces. Spanking you almost. Such a pretty dress. Beno, zine minimalista, oiturazkoa, lasaia, zena, gustoko duzuentzako, ez da pelikularik egokiena, baina kaina pixkan ibali baduzue, garbi dago In Fabricek ez zaitu lautziko horrela ezer gertatuz palitz bezala. Nik esan dizuet lehen ondo loin, baina nik uste gaur gauan ez dutela loin. Amets gaiztok. Soineko gorriken. Eta amaitzeko badugu azken proposamen bat. Bai, hau gainea, dator pixka bat miniserie eta pelikulen mundu hortan lehen esan deguna, ez? Miniserie modukoak, baina bakoitza pelikula desberdin bat izango balitz bezala. Hori da Steve McQueen zuzendaria egiten ari den proiektu berria, Small Axe deitzen den proiektu honetan, eta bueno, bai, erdi miniserie bat, hau, baina erdi pelikula pixka bat. Ze hau White and Blue kapitulua da. Eta
Small Axe hontan, behar kontatzen duena da Londreseko komunitateko arrazismoaren inguruko hainbat historia. 60. hamarkadatik 80. hamarkadara puntu desberdinak hartu. Eta White and Blue honetan, aste honetan atera dena, John Boyega Star Warseko aktorea du protagonistatzat, eta polizia izan nahi duen gizon bada, bera. Zoragarri John Boyega. As a collective, we stand a chance. If you are a big tree, we are the small X. Sharp and good. Hau bai, Ta bestia, ze politxa. Bai, aizu, hau, igual zerrendan jarriko dut, baina lagora eramango dut. Bai. Baina, Steve McQueen bera, zuzendari oso mirestu izan da, berak ekarri zituelako Shame pelikula eta 12 Years a Slave, 12 urte esklaboa, eta biak ere oso ezagunak izan ziren. Bueno, jarri ditugu denak gure zerrendan eta gozatuko ditugu datozen egunetan, bueno, denbora hartzen bali matugu, ze hemen pilatu egiten dira, eta bigarren kafea egiteak lan asko suposatzen du, no? Ez da jarraixa. Zineklub bat egingo izetan. Ainhoa Marzol, Bartzelonatik Euskal Herrira eta Euskal Herritik Bartzelonara agurtu egin bartzaitugu, baina datorren astean ekarriko dituzu gehiago eta saiatuko gara, adostuko dugu zer ikusi eta horrela zurekin komentatuko ditugu. Eta astutzitzea edan lenguan galdetzea, baina urrengo astekorako etxeko lan zehatzen bat ematen badiguzu, zerbait ikusiko dugu eta horrela komenta dezakegula. Vale, hemen fari bat agoiuri oso serie zaleak dira, baina gero esan dute etxeko lanak eta hola pixka. Ni pelikula sale guana. Pelikula sale, venga, Serie sale zainbeste. Bat eta bat, zuk egingo duzu telesaien saiakera, zuk pelikulena, zuk pelikula zalea ere bazara, telesail zalea izateaz gain, eta nik biak egingo ditut. Vale. ¿Ves? Vale, baina saiakera, edo ikusteko saiakera. Egunen batean idatziko duzu zuk saiakera liburu bat. Oso neska saiatu azia. Ainhoa Marzol, mila esker. Zuei. Da, torren aster arte. Agur. Eta gaurko egunez, 1978an Joy Divisionen lehen kontzertua izan zen Manchesterren, aurretik beste izen batzukin, Marceau eta beste izen batzukin jotakoak ziren, baina tira, Joy Divisionekin egindako lehenengo kontzertua hausi izan zuten. Joy Division? Zeba? Joy Division? Joy Division! Bai. Denetan esan de Joe? Zertan nahiko nintzen pentsatzen? Den azizu kontatuko. Aurrera goaz, arratsaldeko 6 minutu gutxiago bigarren kafean zaretez, hori de gaizki? Ez, bai. Ondo, barkatu. Goiuri ez eiza, hitz bat aurpegi bat. Ondo loin. Keep calm and bigarren kafea. Ama bat, bi alaba, familia bat.
Mila arrisku atzean, izerdi, neke eta gehiagikeriz gainezka datorren eguneroko aurrean. Eta guztioi horren baitan, barre txikiak eta handiak, laztanak eta serreak, beldurrak eta borrokarako grinak. Horixe da finean Kotondarren historioa. Miren Larreak eta Valentina Raposok osatzen duten Anita Maravillas konpainaren txotxongilo antzez lana da. Miren Larreak laburbildu digu Kotondarren historia zein den. Guk sorturiko familia bat da, guk eraikitako iruditegi bat, ez? Bada pasadan mendeko hasieran kokatutako familia baten bizitza irudikatu edo eraiki nahi izan dugu. Kokatuta dago, ez? Bai herrietatik hirirako exodo horretan, ez? Hainbat arrisku daudelako medio, guk bat planteatzen dugu, baina publikoak, ez? Proiektatu egiten duzen izan daiteken zehatz mehat, ez? Arazo hori. Zen eta hainbat izan aldira, ez? Familia batek bere herritik, sorterritik ihes egitearakoan dagoen arrisku hori. Eta, hirira heltzen dira eta bertan, justo revoluzioa, justo industriala emoten ari danean, ez? Nola ama ehungintzan lanean hasten da, ez? Umeen begiradatik saiatu gara historia hori eraikitzen, kasu honetan izan zen, irakurtzen ehungintzan emakume horiek, ez? Emakume langile horiek, fabriketako emakume horiek egindako protestak oso bortitzak izan ziren, ez? Garai hartan. Eta oso, kalera irten ziren, beraien protestak oso ezagunak izan ziren, ez? Mundu osoan zehar. Eta orduan ideia horrek ematen dizkizu estetika batzuk hasten zara bilatzen, eta hortik iraka ikusi genuen ipuin klabeetara edo parametro horietara eraman genezakela bai estetika, bai historioa, eta oso argi daukagu gertatuko dela, ez? Basarritan norbaitek esako dizula, agian ez da umentzako historio bat, baina zein da umentzako historio bat. Non dago azken finean zentsura hori, ez? Nagusien aldetik da gehiago, ez? Guk azkenean saiatzen garena da sortzen dugunean, zuk esan duzun bezala, emozioen bidez sartzen, eta ez bakarrik historioaz, ez? Entzun dugun bibolin hori edo musika, ez? Fran Lasuenek egiten dagoena. Zoritzarrez garai honek erakutsi dugu kultura orokorrean, arte eszenikoak eta horren espresioak beste zerbait dela, ez? Urrunago doana, irakurtzen ibili dena, musika entzuten ibili dena, antzerkira joaten dena orain, ez? Pizkate egoera guzti honetatik eta isolamendu egoera hauetatik ihes egiteko, badakite zer dain kultura eskaintza duena, ez? Astelehenetik ostiralera, arratsaldeko 6-etatik 7-etara. Kultur tartea, naiz irratian. Little girls, listen closely. Grebasteko ordua dago, Juri. Grebasteko ordua da. You deserve to know that in this world you are not beholden. You do not owe them your body and your soul. The youth in the world will not save you. Cristina Aguilera eta Demi Lovatok abesti honetan esaten den bezala listen closely, entzun adi, ze gai interesgarri batekin ator gaur. Sexu grebak. Bi 2011ko urrian, Leima Geuonek, Liberiako bake ekintzaileak, bakearen Nobel saria jaso zuen, Liberian indarkeria amaitzeko egin zuen kanpaina neke ezinarengatik. Eta kanpaina horren zati bat izan zen, sexu greba deitu zioten ekintza bat. Esaten da, Geuonek emakume bakezaleak batu zituela eta eskatu ziela sexuari uko egitea. Gizonek ere bakea lehentasun bihurtu arte. Horrela 2000 emakume inguru batu ziren ekintza honetara eta erabaki zuten beraien senarrekin sexu harremanik ez zutela edukiko, konpromiso hori hartu zuten eta horrela ekintza horrekin edo hori esaten da behintzat Liberiako gerra zibila amaitu zen. Kolonbiako Pereira hirian,
bertako mafiosoen emazteek sexu greba bat antolatu zuten, senarrek armak gobernuari entregatu eta lanbide heziketako ikastaroetan izena eman zezaten. Ez dakigu zenbat iraun zuen grebak, ez dago oso ondo dokumentatuta, baina Pereirako heriotza tasa asko jetxi zen, 26,5 jetxi ere izan zuen, eta hiriko jendeak, bai gizon eta bai emakumeek usten dute sexu greba horri esker gertatu zela jaitsiera hau. Eta orain dela gutxi, 2019an bihotzaren taupadak detektatu ondoren abortatzea debekatzen duen Georgiako lege berria zela eta Alisa Milano aktoreak, adibidez ezautuko zeagian Embrujada telesaietik, beak deialdi bat egin zuen sexu greba bat antolatzeko. Eta eskatu zien emakumei sexu greba egiteko. Emakumek gure gorputzaren gaineko legezko kontrola izan arte, ezin gara arriskuan jarri, esan zuen, eta deialdia zabaldu zuen Amerikako Estatu Batuetako hiri guztietara, hori da, emakumek behaien senar edo maitaleekin sexu harremanik izan ez ezaten. Oihartzun handia izan zuten ekintza hauek komunikabideetan, bai egunkari eta bai blogetan, eta orduz geroztik beti alderatzen dituzte Leima Guone eta Alisa Milano Lisistratarekin, Aristofanesen izen bereko antzerkiko protagonistarekin. Lisistrata da Aristofanes antzerkigilaren komediazko antzezlan bat, lehen aldiz Kristo aurretik 411an antzeztu zutena, eta Lisistratan kontatzen da emakumek egin zuten historiako lehen sexu greba. Eta Lisistratak abesti, film eta telesail asko inspiratu ditu. Adibidez, Gata Katanaren abesti hau. Yo no camelo perfume de Nina Ricci, sin más del libro de la Silvia Federici. Será mejor que traten mejor esas bichis, no sea que de repente me escuchen y se compinchen. Os lo tengo dicho, os lo dejo hecho al punto. La teoría King Kong no apunta, facilito tronco. Deja de poner impedimentos, deja de ser un experimento. Ez da sexu grebarekin ez da erlazio asko, baina aipatu nahiko nuke Gata Katana tamalez hiltzela duela pare bat urte shock anafilaktiko batengatik, eta ezagutzen ez duenantzako Gata Katana izan zen artista, rap abeslari, olerkilari feminista eta Andaluziako politologoa. Eta disko hau atera zuten, bera hil ostean, bere familiak eta lagunek dirua jarri zutelako, irutu zitzaielako Gata, Ana Isabel García zan bere izena, Gata Katanan omenaldi ezin hobea izango zela bere musikak, jendeak disfrutatzea bere musikaz. Eres la que quebró el sello de aquel árbol prohibido. Eres la primera desertora de la ley divina. Eres la que convenció a aquel a quien el diablo no fue suficiente para atacar. Así de fácil destruirse la imagen. Baina Lisistratara bueltatuz, laburbilduko dugu pixkat ze kontatzen duen Aristofanesen Lisistrata honek. Da, Atenas eta Espartaren etengabeko borroken ondorioz, bi hirietako emakumeek sexu grebari ekitea erabakitzen dute, gizonek armak utzi arte behintzat. Matxina da Lisistrata izeneko emakume batek asmatzen du, bere senarra ez ikusteaz nazkatuta dagoelako. Eta poliseko gainontzeko emakumei, Peloponesoko amegabeko gerra amaitzeko irtenbide perfektua planteatzen die, hau da, abstentzio sexuala. Lisistratak beste emakume guztiak konbentzitzea lortzen du, naiz eta asko hasieran askoren mesfidantzak gora bera, eta guztiek euren senarrak kitzikatzera konprometitzen dira ondoren sexua ukatzeko. Orduan ez da soilik ez dutela sexu harremanik eukiko, baizik eta jarriko direla hor desiragarri, eta gero azkeneko momentuan uko egingo dela harremanei. Invoco el Cateba buscando una luz, buscando una luz, buscando una luz. Yo invoco el Cateba buscando una luz, buscando una luz, buscando una luz. Yo invoco el Cateba.
Desde que Prometeo les mostró el truco del fuego, sometieron nuestro ego desde Atenas a Estambul. Tú y cuantos como tú contra estas dos titanides. Corre ve y dile a aquel que no vamos a ser tan dóciles. Imbéciles se creen que son la élite, caerán por su propio peso cuando rescate a Eurídice. Lisistratak itun bat idatzi zuen, eta bi aldeko borrokalariengan eragina izan zezan, bai hainbat hirietan zabaldu zuen. Eta hemen daukagu ituna. Ni Lisistrata izango naiz, eta Faribak nahi badu, bea Kleonika. Ui ba. Animatzen zara? Bai. Bale. Emakume guztiek arezazue kopau, eta erripikatu nire ondoren. Ez dut inolako harremanik izango nire senarrarekin edo maitalearekin. Ez dut inolako harremanik izango nire senar edo maitalearekin. Naiz eta nire gana baldintza eta malgarrietan etorri. Naiz eta nire gana baldintza eta malgarrietan etorri. Oh, Lisistrata honek hil egiten nau. Uki ezina izango naiz nire etxean. Uki ezina izango naiz nire etxean. Nire zeta azafranadun sotilenarekin. Nire zeta azafranadun sotilenarekin. Desiratu egingo nau. Desiratu egingo nau. Baina ez du nire gorputza ukituko. Baina ez du nire gorputza ukituko. Izotza bezain hotza izango naiz. Izotza bezain hotza izango naiz. Ituna sinatu ostean emakumeak Akropolia hartzen dute, espazio publikoaren eta hiriaren botere hartzearen simboloa, eta gizonei sarrera debekatzen diete. Senaren maztenoean, egunaren amaieran beren morala sendotzeko itura dute gudari hauek, eta euren bizitzak erabat aldatu direla ulertzen hasten dira. Orain beraiek arduratzen dira etxea garbitzeaz, janaria egiteaz, seme alabak zaintzeaz, eta hau da beraientzako okerrena, bakarrik egiten dutelo. Greba egunetan gizonen morala oso baxua da eta ez dago bataiarik. Une batean gizonek izterrondoa handituta dutela diotenak, eta hainbat emakumek greba ordu batzuez etetea eskatzen dute, baina Lisistratak uko egiten dio. Lisistratak argi zeukan ze lortu nahi zuen. Eta azkenik, Atenas eta Espartaren arteko bakea sinatzen da. Gizonek gerra amaitzea erabaki zuten, euren desio sexualak asetu alizateko. Eta emakumeak dira garaiak. Baina benetan irabazi zuten emakumeek. Sortu zenetik Lisistrata bakearen aldeko ahalegin antolatuaren ikur bihurtu da. Eta askok bakezaletzat eta lehen lan feministatzat jotzen duten. Naiz eta bigarren ezaugarri hori beste hainbatek zalantzan jartzen dugun. Antzerki ipuin eta film asko inspiratu ditu Lisistratak, abesti bat jarri dugu, baino badago pelikula bat 2011koa emakumeen iturria deitzen dena. Streaming bitartez irudiak ikusiko dituzue, baina kontatuko dizu pixka bat. Ekintza gure garaian kokatzen da, Marokoko lekuren batean dagoen herriska txiki batean, ez da izan aipatzen, eta bertan tradizioa da emakumeak arduratu behar direla etxea mantetzeaz, eta lan horretan sartzen da ura hurbilen dagoen iturritik garraiatzea. Iturri hori zenbait kilometrotara dago, bide harritsu baten amaieran, mendi baten tontorrean, eta ibilbideak beraz arrisku asko ditu. Orduan, filma hasi bezain laster arriskuaren lekuko gara. Urkuboz kargatuta doazen emakumeen artean, haietako bat aurdun dago, irriste egiten du eta erori egiten da, eta sabelean zeraman aurra galdu egiten du. Beste ume bat hilda mendian, oiukatzen du Leilak. Berak ondo daki zer esan nahi duen, berak ere aur bat galdu baitzuen herriska iturritik banatzen duen bide horretan. Bere lagunei deseroso egiten zaie gaiaz hitz egitea, baina Leila gazteak ez du onartzen horrelakoa gertatzen jarraitzea. Berak dio gizonek jabetu behar dutela zenolako bidegabekeria eragiten dien emakumei lan hori egitera behartuta egoteak. Eta lagundu egin beharko dute, edo beto esan da, gobernuari eskatu beharko diote ura herriskaraino bidera dezala, beste leku batzuetan egin den bezala. Arazo da gizonek bete behar horretatik salbuetsita ez dutela mobilizatzeko inungo gogorik. Nola lortu orduan gizonezkoek parte hartzea? Leilak modu aurkituko du. Maitasun greba bat egingo dugu, esaten du. Inork ezingo du emaztea ukitu, ura herriskara ekartzea lortu arte.
Eta horrela Leila Lisistrata bilakatzen da. هذا الشيء علاش خصنا نباليو باش ندوار بحالنا بحال الرجال خصنا ما نفشلوش Lisistratara hueltatuz, Lisistratan Aristofanesek emakumearen figura erabiltzen du gizonek gaizki zuzendutako politika kritikatzeko. Antzeslanean zehar emakumeek gizartaren kontrola hartzen dute, baina komediaren amaieran sistema patriarkara berriro ezartzen da. Beraz, berriro galdera, irabazi altzuten emakumeek. Puede jugarme, solo a él debo obediencia, hasta que fuiste carcelero. Komediaren erdi parean azaltzen den metafora batean, Lisistratak irigintza edo gonogintza ehungintzarekin konparatzen du. Azaltzeko emakumeak politikara ondo egokituta daudela eta politika egiteko adimena nahikoa badutela. Hori agian, garai haitan Kristaurreko 211. urtean sentimendu aurrerakoia izan zitekeen. Emakumeek ezin baitzutelako botoa eman, baina gaur egun eta gure herrialdean behintzat zaila da Lisistrata benetan erradikal gisa ikustea. Bere aktivismoak genero portaerari buruzko arau sozialak berresten eta indartzen baititu. Kontraesan hori haren abariagoa da 2021 sexu greba bat aurrego premisa honetan oinarritzen baita. Emakumeak ez dira eragile politiko osoak eta beraien eragina etxeko esparrura mugatzen da. Recordarlo toda la vida, de lo que me hiciste un día, de lo que me hiciste. Baina badago beste arazo nabarmen bat, ez dakitzuek berdin pentsatuko duzuen, baina sexu greba bat antolatzen denean, ez da kontutan hartzen gizonak ez direla sexuaz gozatzen duten bakarrak. Emakume batek sexu harremanak dituenean, bikotekidearen onuragatik ez ezik, bere buruarengatik ere egiten dugu. Orduan, sexu greben deialdiak egiten dituztenek, uste dute greba sexual batek gizonak zigortu egiten dituela. Eta horrein horri batean mantentzen du, finkatzen du emakumea plazer emale eta gizonezkoa plazer jasotzaile haren dikotomia hori, ez? Hori da, bai, sexua izango litzezela emakumeok gizonei egiten diogun opari bat. Ikaragarri binarioa da. Guztiz, ze sexu heterosexualitatean oinarritutako. Bai, eta beti oinarritzen da cis emakume batek, cis gizonezko bati, sexua ukatzea, hori da, sexu greba bat, eta kanpon uzten ditu beste binarismotik kanpo dauden bestein bat eredu, eta kanpon uzten ditu baita sexu langileak, eta kanpon uzten ditu baita familia ereduak, non zure bikotearen gatik soilik ez duzun sexua lortzen, sexua lortu oso kontzeptu itxusia da. Sexura iritsi edo, ez da nola ditu. Eta kaso guztionek ere estaltzen du benetazko ekinez, jarduna. Bai, esan behar dugu, ezin dugu ukatu. Aipatu ditugun kasuak deigarriak dira, bestela ez ginak egontaz hitz egiten ariko, eta ziurrenik Liberiako ekintza honetan, Nobel saria, bagian ez zuten lortuko sexu grebaren gatik ez balitze, sexu grebak jarri zuen fokoa bertako ekintzaileengan. Baina, ezin dugu aztu, historiako sexu greben atzean bakearen aldeko lan asko eta asko dagoela. Liberiako emakumek lortu zutena, soilik sexu ezari esker lortu zutela iradukitzea, oso iraingarria da, ze aipatu bezala lan asko dago. Aipatu dugun Leima Geuonek berak aipatu zuen bezala, sex strike edo sexu greba da saltzen den titulerra, eta orduan elkarrizketetan beti kazetariek horri buruz galdetzen diote, baina Liberiako emakumek benetan amaitu altzuten gerra zibila harreman sexualik ez izateagatik. Egia esan, bakearen alde presio egiteko arrazoi bat izan zen, baina etzen bakarra izan. Leima Geuoneren esanetan, emakume liberiarren mugimenduaren armarik handiena, argitasun morala, iraunkortasuna eta pazientzia izan ziren. Ze izan ere hauetzen gertatu gauetik goizera. 3 urteko kontzientzia komunitarioa hartu zuten Liberiako emakumeek, eta ekintza asko egin zituzten. Serialdiak,
indarkeriarek gabeko manifestazioak, errepide ertzetan jartzen ziren kamiseta zuriekin eta letrak margotzen zituzten, autoek eta ikusteko, beraien kexak eta zein ziren eta zen mezu transmititu nahi zuten beraiek. Gero bilerak egin zituzten funtzionarioekin, bai, sexu greba egin zuten, baina izan zen 3 urteko ekintzetako bat. Vale. Eta ez luzeena eta ez bakarra. Eta ziurrenik badago, ez? Sistema patriarkala edo sistema patriarkalaren logika gure gana mugarri bezala eta fokoa jartzera behartu izana guzti hori sexu greba hortan jarri izanaren atzean, ez? Hori da, eta adibidez aipatu dugu Lisistrata jotzen dela feministatzat eta ez dela infeminista, baina ulertu bai du saio hontan askotan komentatu dugu gauzak baita ulertu behar direla garaiaren kontestuan eta Lisistratak hori egin zuen, garaian aurrerakoia zen. Eta, 2011an Liberian, ez 2011an novela jaso zen, 2003an gertatu zen hau, agian baita ere aurrerakoia, baina ez dakit 2019 urtean estatu batuetan privilegioa duen emakume batek bere burua feministatzat jotzen duenak sexu greba bat planteatzea den ekintzari aproposena. Ze sexu grebak eraginkorrak izan daitezke, batez ere titularrak erakartzeko. Bai. Baina garrantzia gehiegi emanez gero, emakumeren aktivismo soziala eta botere politikoa sexu trukera murrizereko arriskoa daukagu. Beraz, kontuan izan behar dugu, martxan jartzen dugun ekintza horok ez zilokela kalte gehiago egin behar emakumearen autonomiari, dagoeneko nahiko aula den autonomia horri. Ikasi dugu zerbait, gaur ere, Goiuri Zeizarandiaren eskutik. Girl on Fire honen bueltan galetuko dizuet, euskal pertsonaia bat berpizterik bazenute nor izango zen eta zertarako. Gaur Katxali Minarre galdetu du bere Twitterrean, Lola Floresen iragarkiko teknologia hori erabiliz, norbait berpiztu beharko bazenute, nola egingo zenuketen? She's just a girl, but she's on fire. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Horrelaxe galdetu dut, horrelaxe bota harri zuenik. Ez da galdera raza, Niri Mikel Aboa torriate burura. Ara, uste etzala bakarra izan, Etzara bakarra izan, hori norbaiteke aipatu du, bai. Baino. Baino, testu inguru pixka bat. Izango litzateke berpiztea Lola Floresen iragarki baten antzeko egiteko. Ez berpiztu bizitzara bueltatu eta gure artean betirako. Ez, zerbait eskatzeko. Alegia, ez dakit, Mikel Lagoa esnatu eta ez dakit, inoiz egin etzaidan galdera bat egiteko.
Edo berriz entzuteko bere abestiren bat. Bueno, hori ere izan liteke, baina nik uste dela gehiago zer galdetzeko, ez? Nola, bai? Txatzeko denbora pixka dozu, Ez da dukanak ongi oidaki, eukitzea zein den ona, bere premiak bete nahian, beti bizi da gizona. Gu ere zerbait bagera eta gauden tokitik hemendik bertan, zaila gaitezen Baduzu, nik bezala badute? Esan. Nik gauza ez da inxume baino, Salvador berpiztuko nuke, bertso bat abesteko, eta Euskal Herriaren egoera gaur egun zein den bertso batean azaltzezan. Eta bai, iruditzen zait puntu bat ematen didala Salvador bertxotan ikusteak berriro. Ba, nik badaukan nire, guain bertsoa aipatu duzula. Eta zein da? Nik Lazkao txiki. Bai, Ze beti gustatu izan du zait, gustatu. Pena asko eman dit bere heriotzaren historiak esaten dute, behai ebakuntza bat egin zioten, bihotzeko gaixotasun bat zuela, eta anestesia jarri aurretik erizainari esan omen zion, bai, zuk lokartzu ingo nazu, baina zein jarriko du irazargailua. Eta etzen esnatu ebakuntza hortatik. Eta berpiztuko nuke, eta iratzargailu bat emango nioke, esateko honekin esnatuko zea. Bazuten biek zerbait eman komunean, ze biak nolabait somatu zuten, euren eriotza edo zerbaitekiko desadostasuna, Salvador berak hau nahi zaitirratian kontatu dut, eriotzaren aurretik onartu ziola erosle bati zion Salvador egun ederra duzu larun batean, eta arek erantzun omen zion bai, nahiko nuke pastia balitz, eta bakizuen bezala bere omenaldiaren egunean Salvador hil egin zen, ez, eta bazuen alako susmoa gauzak ez dizkiola gehiagi gustatzen, eta Lazkao txikirina enuen oroitzen, baina badu hor antzekotasunik, bai. Dira besteak, burruka hortan baina nik ikusi dut Twitterren asko gustatu zaiten beste erantzun baten. Bai, zein? Zein berpiztuko zenuke, Urkullu. Izu. Ez que Mateu beti erdilda da, hola? Bale, uste nuna katzen ari zinatela. Ez. Bai, hemen erantzun diziote batzuk. Oteiza genio txarrez edo zer gauza esaten, baina eserre Mikel Ahoa dudarik gabe. Maurizia Aldeiturriaga, Alberto Ormatxea, realeko entranatzaile izan dakoa. Inigo Kabakas, ertzaintza da birusa. Lazkao txikiren bat hemen badago hemen. Bai, Urkullu, Goenkaleko Maria Luisa. Goenkaleko Maria Luisa. Kontxu. Eta Euskal Zalditeri harin osoa diote hemendik. Bate esan du, nire ama. Zazuk fari bardun, Mikel Ahoa? Bai, eiate... Zazeskatuko zenioke abestia jotzeko? Abestiren bajotzeko belarrira gainera. Ui. Gainera bazuen txuxurlarako gaitasuna ez edo hitzkantu, hizketaldi kantatze hori nahasteko gaitasuna, Mikel. Eta soinu izkutuko soinu horiek atatzeko gaitasuna bai. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Segituen garazoekin bueltan. Jon Elazpidur, zorionak. Ez dakit, sinesteko ere denborarik izan duzun. Bapatean, Espainiako Goya Sarietako aktore errebelazio bezala izendatuta. Zure izena entzun duzun une hori nola bizi izan duzu? Ba, ezin
ezin sinistu. Egia esan, momentu hortan ni klasean nengon, eta antzerkiko kideekin, eta jakin dut, eta, bueno, eromena denok, eta korrika etorri naiz, aldatu, eta eromena goitza. Oso irreala, denbora guztian. Oso urte berezia izan da, eta arraroa zentzu guztietan orduan da, horren jarraipen bat, eta denbora guztian ezin sinistu hortan, Baina, bueno, hau gertatzen ari da, hau da orainaldia eta horri heldu behar. Bai, horregatik, nik uste sensazioa dela, hori, danok batera egin dugun zerbaitena ondo egin dugula danok, eta bai estatzen du benetan proiektu politak direla. Eta hori da bai Amaia eta bai Patrizia ere badaude, aktore bezala, eta Kelarrek 9 nominazio eraman ditu, eta hanek 5, orduan oso pozik denok, oso pozik. Gero ja ez dakit zer gertatuko litzatekin. Hora ingoz kontemplatu ere egin nahi, ez dakit, esan dezun bezala, egotearekin, berarekin da gaude dano, bueno, hori ezin sinistuta. Txoratzen, ez da? Arratsaldeko 5:26 minutu eta bigarren kafean, bagoaz gai gehiagoren bila, inspirazio bila, Amerikaren beste kolore eta usainetan murgiltzera, gogorretik, minetik, baina baita esperantza puntu batetik ere. Warankawatas pasajun, amachinka chunchu. Warankawatas pasajun, amachinka chunchu. Lehen esan dugu moduen, gaur babesleak edo protektoraz ipuin ilustratuen sortaren inguruan arituko gara. Izan ere, Protegiéndonos emakumen proiektu kolektiboa da. Abiaialako, hau da, Herrialde Amerikako eskualde baten hori lurraldeetan natura eta bizimodua babesteagatik kriminalizazioa eta jasarpena jasaten duten emakume indigena defendatzaileen eta euskal emakumeen historiak ehuntzen joan den adiskidetasun eta miresmen sare bat da. Proiektu hau aurrera eramateko, protektoraz babesleak izeneko ipuina argitaratuko dute, crowdfunding edo mikromezenazgoaz arduratzen den Berkami plataformaren bitartez. Bihar da azken eguna, crowdfunding honetan parte hartzeko, alandabe aukera pila bat izango duzu ez ipuina hauek jasotzeko, formatu desberdinetan argitaratuko dituztelako. Protektoraz ipuinaren atzean ideologo pila bat daude, hoien artean Cristina Alba, Yolanda Barko, Aura, Lolita Chávez, beste alde batetik Aizea Murgia dan ipuinlaria, Andrea Konde ilustratzailea, Virginia Enebral komunikatzailea eta gaurkoan gurekin izango dugun Lorea Undagoitia itzultzailea. Euren proiektu aurrera eramateko diru laguntza eskatzen dute eta horrekin euren bizitzak babesteko eta euren lurraldetatik ihes egin behar izan dabien emakumeak euren burua mantentzeko beharrezko baliabideak eman nahi dizki emakume hauei. Izan ere, 2017 eta 2018 urten bitartean Mesoamerikan ingurumena defendatzen zuten 75 emakume erail zituzten. 27 atentatuak jasan zituzten. Eta 3.305 eraso eta eraso sexisten biktimak izan ziren. Mesoamerikako emakume defendatzaileen ekimeneko azken txosteneko datuen arabera. Lehen esan bezala, egoera honek emakume hauetako asko euren herrialdetik ihes egitera bultzatu ditu eta euren lurra eta ingurumena defendatzeagatik. Euren eskualdeetan aktivista bezala jotzen direnez, hau da, euren eskualdeetan aktivistak direnez, maiz, euren bizitza pribatura bideratutako kanpaina diskriminatzaileak ere jasatzen da biez, sexu indarkeria batik bat.
Eta indarkeria mota hau areagotu eginda koronavirusaren pandemiak ekarri duen itxialdiaren ondorioz. Eta, bueno, Lolita Chávez, Guatemalako Maia Kitxeko emakume defendatzailearen kasua da ezagunena. Maia Kitxe, del centro de Lolita Chávez naiz, Maia eta Kitxea, Abia Jala herrialdekoa. Nire herrialdetik, Guatemalatik, ihes egin behar izan nuen. Nire herrialdeko lurrak defendatzearen. Heriotzaren enpresa hoien aurka, enpresa transnazionalen aurka. Egun, bizitza daukat, eta itxaropena ere. Eta esfortzu kolektibo honetara batzeko deia egin nahi dizut. Ni bezala jazarriak eta heriotz mehatxupean dauden emakumeak babesteko. Horregatik, gonbidatu nahi zaituzteit, ipuin honetara batu zaitezten. Kriminalizazio eta jazarpen historiak kontatzen dituen ipuin honetara. Esfortzu kolektibo honen helburua dirua pilatzea da, emakume hauek ekonomikoki laguntzeko. Euren bizitzak sostengatzea, euren kabuz aurrera egiteak behar duen eman duten emakumentzako, emakume defendatzaileak, emakume sendagileak, bizitzaren babesle diren emakumeak. Horregatik da garrantzitsua elkarren arteko hartu emana guztionen ehuntzean. Por eso es importante la reciprocidad en este sostener, en este entretejido. Les animo entonces... Horregatik, animatzen zaituztet esfortzu kolektibo honetara parte hartzera. Eskerrik asko behin, eskerrik asko bigarrenez, eskerrik asko hirugarrenez, eta horrela izan dadila. Que así sea. Lolita Chávezek Europako hainbat erakunden babesa izan zuen 2017 eta 2018 urteen bitartean. Chávezek ihes egin behar izan zuen zura mozten zuten hainbat enpresa internazionalen aurka borrokatzeagatik. Espainian egon zen bitartean, estatu osoko erakunde eta gizarte mugimenduekin bat egin, eta eraikitako sare honen fruitua dugu Protektoras ipuin ilustratuen bilduma hau. Emakume hauen borroka erakutsi nahi duena, eraildutakoen memoria ere ohoratu nahi duena. Izan ere, emakume indigenak dira naturaren zaintzaz, gehien arduratzen den kolektiboa, eta batipat emakume anonimo hauei izen abizenak jarri nahi zaizkie. Egun jasarpena jasotzen duten hainbat emakume daude, adibidez, Kolombia, Brasil, Mexiko, Honduras, Guatemala, Venezuela eta Nicaraguan. Babesleak ipuin sorta honek 40 orrialde izango ditu. Lehen esan bezala, izan murgiak itzulitako, edo edertutako ipuinez osatuta dago, Andrea Kondek sortutako ilustrazioarekin batera, eta bilduma honetako lehen ipuina balientaz dauka izena. Emakumea hauen bizitzak, autonomia eta eskubideak defendatzen dituzten, eta mundu bizigarriago batekin amets egiten duten emakume garaiki den kolektiboen borroka, eta ekimenak erakutsi eta ikustarazi nahi duena. Eta uste dut ipuinen baten zatitxo bat ere irakur dezakegula horrela aurrerapen modura. Zatitxo laburtxo bat ere, ez? Hauek, nire eurek, Abia Jalaren lurraldea zarkatzen dute. Mendiaren gailurretik ordoki berdenera arte. Amazonaseko oianetik ozeano sakonerera arte. Fauna eta flora basatia elikatzen duen bizitzaz beteriko ibaia. Ketzalei edaria, edateko ematen diena. Bi hizkuntzatan argitaratuko di ipuin hauek, gaztelaniaz eta euskeraz, biak aukeran. Eta orain sartuko gara zuzenien Lorea Ondagoitiarekin, ipuin hauen itzultzailearekin. Arratsaldeon, Lorea. Arratsaldeon, bai. Eta eskerrik asko. Bueno, hau kontatuta gero,
onelako hauek jakin nahi dugu zebe bai. Lorea, nola barneratu zinen zu proiektu honetan edo zerk bultzatu zintuen proiektu honetan parte hartzera? Bueno, gauza asko, baina azteko ontxe zeuei entzuten nenbiela eta barriro Lolita entzuten oioi purdixe jarriataen, emozionabetan nahi naz. Bueno, oso gertuki daroan zozer galako eta Lolita ondala urte asko ezagutu naban ja. Baita bere borroka, urte luzez guaten egon itzen bizitzen. Eta, horre bertan emoten dien borroka ezberdinetan, gertuki eta gertutik ezagutu nabazan, orden, ona Euskal Herrire etorri nitzenien 2015 eta Lolita bai etorri zanien hortik pare bat urtetara, aukera aukin naban ezagutzeko pertsonalki, gobernuz kanpoko elkarte baten lan egiten doalako, eta bera horre eguelako tartien, bere bueltak emoten, eta nolabait bere herrialdetik iesi, ez? Eta hemen, elkarre ezagutzeko aukera aukin gendun. Orduen apurka-apurke ezagutza hortan, baita guateko borrokak, eta gero Kris oso lagun minedeko dela, kontau zoztanien, zer euken buruen, esan otzan, nik nola edo ala laguntzie gureko neban, eta kontau neugaz edo zertarako. Orduen hortxe hasi zen apurtxo bat harremana eta baita gero eta implikazio gehiago proiektu honetan. Beraz hor hasi zen protektoraz edo babesleak ipuinen bilduma hau aurrera eramateko iniziatiba hau, ez? Bai, nolabait, Kris egia buruen denbora asko zeraman zerrein alzan, zerrein algendun, gure eskutik zer zeuen, eta Lolita betorten, Lolita gaz egoten ginean, hitz egiten gendun, zerrein aldogun, zerrez, ez bakarrik Lolita, nolabait egoera horretan aurkitu aldi esan emakume ezberdinak laguntzeko, ez, moruen. Eta, akordaten haze atxondora bidien bueltatxo bat egiten gauzela Kris, Lolita eta Hirurok, eta horra zizien aurreko agabien euren artien nolabait saldan berotutako egitasmo honen berri emoten. Eta gutxi gora bera horra zizan, bai neuro implikazio eta euren buruetan zerrein algenun eta zerrezein errealitate bihurtzeko, ez? Zeze politxe, historize. Eta proiektu honen funtsa, esan dugu da lapur bat emakume defendatzaile, ekarpenak eta lorpenak erakustea, eta ze beste funts dauka zuen proiektu honek? Adibidez hori. Askotan euren herria... Ez segi zela zela. Askotan euren herrialetik... eskerrik asko. Euren herrialetik ies egiten da biezan pertsonak orokorrien, eta konkretu guk kasu hauek ezagutzen dugu zela, etorten di esku batekin aurrien eta bestiatzean. Uste dugu onaltzen dienien bizirauteko gaitasune bardinek dekiezela euren herrialdien egoten dien egoera moruen, ez? Eta hori ez da holan. Orduen, batzutan oso egoera, muturreko egoerak bizi izeten da bez, ies egiten da biezenien erbestien, eta gure helburuetako bat da, erbestien aurkitzen dienien gaitasun aurkitzeko gaitabe ekonomikoki behintzet apur bat, euren bizitza aurrera ikeko. Ze kontuten eukin bihu, beste leku arrotz baten aurkitzen diela erabat, eta ez dela erraza lan eikie edo dirue lortzie hemen mundu kapitalista zistrin honetan, dirurik ez baeko zuatzien, ez? Orduen gure helburutako bat hori izan, proiektuen martxan jartziegaz batera. Bestalde Lorea hor izango da, ez? Ikustarazi, ezagutarazi, laguntza eman, baina bada zerbait euren borrokari zilegitasuna ematen diona, ez? Eta da, atzerrian, nazioartean, erakunde batzuk, talde batzuk, egotea, prest, horrelako egitasmoak eurekin elkarlanean gauzatzeko, pentsatzen dut horrek ere babesa handia ematen diela, ez? Jakitea,
ez gaude guztiz bakarrik, naiz eta lehen lerroan eta guztionek sortzen duen violentzian eta arriskuaren horrean bai beraiek egon, badagoela norbait ez, guzti hori nolabait ulertu eta elkarbanatzen ari dena ez? Bai, eta ez hori bakarrik, nik uste dut aitortza bat eiki edala baita eurek egiten da bien lan guztiari, ez? Ona bekarri aldugu, eta gogoratu, bueno, lehen Faribak komentatu dauz zenbat emakume eskubide defendatzaile hilda bezan urte tarte hortan, baina gogorakarria egun Berta Cáceres bat adibidez, berak bere eginkizunien giza eskubideen borroka horretan nolabait akatu ebiena Hondurasen, ez? Orduen, zer gure dugu lortu aitortza hori eikie, leku askotara eruetie, sentsibilizazioa bakarrik ez, ez? Osa, jendiek ezagutaraztie, eta gero eurek egiten da bien lanari bebai, hori, zilegitasun eta aitortza hori emotie behingoz. Eta elkarte ezberdinen, eta behar da bien enpresetan bebai konturatzie ez da zela bakarrik, ez? Aldi berean, guzti hau ez, jazarpen guzti hori, aipatzen ere ginen atzean enpresak multinazionalak, interes ekonomikoak, kapitalismoa, ez da asko, ez da indartsua kaso guk egin dezakegun hori, baina neurri batean eserosotasun neurri bat sortzea, ez? Horre jakitea badagoela norbait euretatik haratago ere kezkatuta dagoena, babes hori emateko prest dagoena, ez dakit ze puntutaraino lorrote dezakegun hain urrutitik eta hain txiki garen honetan, ez? Nolabait eserosotasun hori sortzea, jazarpen hori, violentzia hori sortzen duen sistema horri, ez? Asko egiten dugu, asko egiten dugu, eta nik uste dut asko egiteko dekogule, baita be. Neuke, gomendatzen zuet, liburu bat irakurtzie, deserotasun hori zelan areagotu aldogun baita be kontziente izeteko, eta da transnazionalak, oligarkia eta protesta sozialaren kriminalizazioe, Guatemalaren kasue. Eta adibidez argitalpen hori oso ondo dau, nolabait, mina ikustarazten da balako, hemen Euskal Herrixen guk jende artien ikustaraztei dugu Guatemalan konkretuki zer gertau izendan multinazionalen eta enpresa hauen lan edo ekintza zikin hauen ondorioz, ez? Eta nolabait, liburu hori, publikazio hori, parlamentu ezberdinetan, komunitate ezberdinetan aurkezten jungara, hau ja, nik lan egiten duan elkartien bitartez, ez? Atatako diagnosti eta txosten honetan, eta uste dut oso urrun heldu izen garela. Orduen, jendartien bebai, eukin dugun nolabait babesa Lolita be agertzen den historio honetan, asko eta handixe izan dela. Eta komentatzen dutzudan informe honetan, txosten honetan, Lolita berau agertzen da, ez? Osea, multinazionalek egiten da esan nolabait barrabaskeri guzti hauek zelatan jarriz. Gero atentzioa dituzkun beste gauza bat da artoaren irudia, ez? Ipuinek euren artien aman komunien dekien elementu bat dela. Izan ere, enpresa agroalimentarioek edo agroelikatzaiek hazi hauek produkzioa gutxitu nahi dabie, hazi honek badauzkalako kolore diferenteak eta adibidez plater diferenteak sortzeko balio da bena bebai, eta azkenien horren irakurketa da diversidadearekin bukatu nahi dabiela, ez? Azken finean, ez? Pluraltasun horrekin. Bai, egunez indarkeriak aurpegi pilu dekoz, ez? Eta eskubide defendatzaileek jasaten da izan indarkeria motak be ugarixek die, askotarikoek die, era ezberdinetakoek die, eta kriminalizazioen prozesuen sartzen dienien behin da berriz jasarpenak euren azaletan jasoten da bien indarkeria oso anitze da, ez? Orduen harto honen bitartez, zuk izazun moruen lau kolorez berdin dauz, gorrixe, morauero galtza, zurixe, horixe, ez? Eta aldi berien euren jatekue da. Orduen konkretuki abia jalan,
hartu da euskarri oso potente bat euren elikabran. Eta horrek simbolikoki representazio pilue emotetza euren bizitzan eta euren egunerokotasunean. Hartu barik ez dago ezebe. Orduen, bueno, nolabait irudie honen bitartez eta partekatzen den harto honen bitartez gure dugune da hori ikusarazi, ez? Zelan leku askotako indarkeriak, leku askotatik datozen indarkeriak jasaten da biesan, era ezberdinetakoek anitzak nolabait, konkretuki emakume hauen, ero, zelan espresao, baina nolabait euren eginkizunien, bai enpresetatik, baina bai gobernutik, bai batzutan euren kideetatik, da oso ezberdine, baina aldi berean eurengan jazten dan dana. Bueno, egune babesleak egokitzapen eta ilustrazio prozesuan dago, ez? Noizkorako izango duzu prest edo ze puntutan dau? Bueno, ontxe momentu honetan, ja behin betiko bertxinuekin eskutartien dekogu, eta ontxe basasun moruen, otzaien egongo garaia dana ondo preste eukiten, martxuen ja bidalketa danak egiteko, crowdfundingen parte hartzera animatzen dane jendiei, opari gixen moteko, azkenien mikromezenaz parte hartu da dieta. Bueno, Berkamiren kanpaina hortan aurrikuspen guztiak hautsi dituzue Lorea, zuek diru kopuru xumeago bat eskatu zenuten, eta hori ia irokuiztu eginda. Hor ere ze babesa, ez? Eurek eta zeharkazuek jaso duzuena, eta oraindik ere ordu batzuk geratzen dira, norbaiteke lehen ere erakutsi dugu, baina Berkamin sartu eta nahiko balu bere aletxoa jarri, oraindik aukera badago, baina tira, pozik egon behar duzue, ez dakit dagoeneko izango duzue, lortu den diru excedente guzti horrekin, nola lagundu zer gauza berriak egin daitezken buruan, ez? Bai, era bat, ontsa ikusten gabiz, no se ospatu alixengo dugun, bizi dugun egoera ikusitxe, no se ospatu alixengo dugun, baina era bat, gure aurre ikusten gendune era bat areagotu dugu, eta baita behorre gure hausnarketa zan jo, huele gitxi, uste gendune gitxi ekarpena, ero... Txikizia hori zela. Autoestima bajo eukin gendun, ze hori pentsetarako orden, diru hori eukiterako orden izaten gendun, huele autoestima oso bajo ikusi dugu. Horrengotarako ustote ikesi eta ikesteko asko eukindu dugu, baina ikesi dugule bat jabe. Orden bai, nik animatetziete danei, ondino ordutxo batzuk dauz aurretik, jarraitzen dugun kopuru hori puzten, eta ikusiko zuek gozatuko duzuela, bai ilustrazioekin, bai ipuinekin, eta heltzen dien sorpresa ezberdinekin. Norbaitek sartu nahiko balu, berkami.com plataforman, hortxe topa dezakezue, babesleak edo protektoras edo nazten ari naiz orain, Protegiéndonos, un proyecto colectivo de mujeres, aurki dezakezue bertan, eta antxe dauzkezue aukera ezberdinak, 40 eurotan bada aukera bat oso kompletoa dena, edizio fisikoa, tapa gogorrarekin, protektoras ipuinekin, 15 postalak, ilustrazioekin, eta euren artean aukeratzeko lamina bat. Baina askoz xumeagoa den parte hartzeare izan dezakezue 10 eurorekin, PDF edizioan lortuko duzue ipuina euskeraz edo gazteleraz. 20 eurorekin, hortxe lortuko duzue liburua edizio fisikoan tapa gogorrarekin. 25 eurorekin liburua bera, baina ilustrazioen artean aukera dezakezuen lamina bat. 30 eurokoak ere badaude postalekin, dauzkezue aukera pila bat, eta zalantzarik gabe guztiek interesgarriak beraz, bota biztazoa, Berkamin proiektu honi, eta zuen aletxoa jartzeko oraindik ordutxo batzuk badituzue. 20 ordu geratzen dira, beraz, bihar amaituko da hain zuzen ere, zuen ekarpena egiteko aukera hori, eta
eta proiektu honekin bat egiteko aukera. Lorea, ez dakit, agurtu aurretik baduzun, oraindik mezuren bat, akaso esker mezua ere neurri batean, ze egia da, jaso duzen babes hori ikaragarri izan dela, ez? Bai, egiz esan, lagundu eskuen danei eta proiektuen sinesten hasi zaizien danei, ze uste dut zeuek bai, horri ikusti espero dut zeuen izenak. Eskerrak emotie danoi, eta, behin, bi aldiz, hiru aldiz, eskerrik asko danoi. Eta ez daigun aztu, zorretan gauzela naturarekin, arke ez gaituelako gu behar, baina guk bai, bera. Orduan, mila esker Lorea, ekimen hau aurrera eramateagatik. Mila esker, agurtu egingo dugu Lorea eta gure azken txampan murgilduko gara. Martxoaren 8irako badugunez, kontatzeko beste hainbat gauzen artean, liburu hori ere estreinatzeko, publikatzeko aukera izan duzuela eta tartetxo hartzen dugun bigarren kafean, horren inguruan hitz egin. Eta kaso ordurako gure eskutan izango badugu, hortxe sartuko gara goraintxe ere berkamin, erakutxel izango dugu eta irakurriko ditugu ipuin batzuk. Beraz, guk ere konpromiso hori hartzen dugu. Lorea, mila esker eta eutxi guzti horri egiten ari zareten lan zoragarri hori. Mila esker zuei, ondo izan. Aio. Agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Eta musika giro honekin agurtu beharko dugu gaurko saioa eta zergatik edozein egun da Garota de Ipanema edo Ipanemako neska entzuteko eta jartzeko aukera paregabe, baina gaurko egunez jaio zen Antonio Carlos Jobim Tijucan, Rio de Janeiro, Brasilen. Brasilgo konposatzaile handienetakoa, bossa novaren erregetako bat, baina gainera gero estatu batuetan jazzaren munduan ere murgildu zena eta bossa ere jazzera asko hurbildu zuen musikaria. Pentsa Sinatrarekin batera eta grabatzera iritsi zena, baina batez ere utzi ziguna, tira, horrelako kantu ederren artean, oso ezaguna dugun Garota de Ipanema hau. Bosazaleak zarete zuek? Pixkat. Zufari ba? Bai. Segun zen momentutan, gitxegoen. Gaurko saioare agurtu behar dugu Garota de Ipanema, Ipanemako neskaren kantu honekin. Antonio Carlos Jobimen jaiotze urte betetzea ospatuko litzateken urtarriaren 25 hontan. Beraz, goazela. Fariba, datorren astelen arte? Datorren astelen arte, bikote. Zu bihar arte? Bihar arte. Aste hasi besterik ez egin. Ai, ama! Eta zuei entzuleoi, gure itzordua plazar baduzue bihar arratsaleko 4etan hemen izango gara gai gehiagorekin, naiz irratiaren sintonian bigarren kafea arratsaleko 4etan. Eskerrik asko, guzti hori izateagatik gaurkoa amaitu dugu astelena gainditu dugu. Pantaloin. Oraindik, laiztere etxera bialduko gaituzte ordo betarako. Bai. Zera, ez, hain laizter ez, iparralden entzuten gaituzuen ontzako. Gazterre gintonik eta gozarixe batera hartu biharko guz. Gintonik eta gozarixe. Igual inaiteke... Eta gero, gintonikan limoiakin aurpegitik igurtzi. Hori da. Brans giroan hartu daiteke, kosmopolitan bat, hola dena nastuta. Kosmonapolitana bat. Oso ondo goi bihar arte. Ondala. Aio. Soubesse que quando ela
ultrapassa o mundo inteirinho, se enche de graça e fica mais lindo por causa do amor, por causa do amor, por causa do amor. Keep calm and bigarren kafea.